Berre sorreratik bestelako sindikalismo bat jarri du praktikan labek. Bere korrontearen kontra jaio eta korrontearen kontra hazi da. Sindikalismo soziopolitikoa egin du hasieratik, sindikalismo independentista, sindikalismo feministan ere aitzindari izan da, eta bere burua etengabe berritzen eta bere praktika birpentsatzen aritu da azkeneko hamarkada honetan. Jendarte eta lan mundua asko aldatu dira, eta aldaketa horiei egokitzeko sindikalismoa birpentsatu beharra dago. Bazterrean dauden kolektibo horiek erdigunera ekartzea, prekarietatera hurbiltzea, feminismoan sakontzea eta sindikalismo antirrazistan sakontzea dira LAB sindikatuak azkeneko kongresuan hartutako erabakietako batzuk. Topaketa sindikalen bidez, etengabe birpentsatzen, etengabe berritzen ari gara sindikatua, euskal sindikalismo berria dela. Oso pozik eta oso harro gaude, gaurko gure lehenengo labeko topaketa sindikaletan, gako nagusia emateko antiarrazismoari buruzkoa elkarrekin hausnarketa kolektiboa egiteko. Labetik erabaki genuen idazkaritza berri bat sortzea, idazkaritza antirrazista. Erabaki hori ez izan zen txanpilloi bat, baizik eta prozeso parte-hartzailea ondorio bat. Gu asko ditugu ikasteko eta desikasteko ere bai, eta horretarako gaude. Bidean gaude, idazkaritza antirrazista tresna erabilgarria izan nahi du, leku guztiak gure sindikatoa bustitzeko, antirrazismoaren betaurrekoekin, gure praktika sindikala eta gure antolakuntza kolektiba langileekin birpentsatzeko, hobetzeko, azkenean LAB izan nahi du etxe guztientzat, irekiko behar dugu gure begirada, gure leihoak, gure ateak eta elkarrekin joaten ari gara sindikalgintza antirrazista eraikitzen.